Altxa bosgarrena, Xabier Sukia. Euskal arrantzaleak bahituta daude, eta gu egin gera tragedian jabe. Alakranak ez dauzka olatuak bare, haiek bahituta daude, haiekin gu ere. Bigarrena, arrantzale bizitza gogorra ta latza, olatu artean beti nolako balantza, ogia ekarri behar, hori ez da martxa, badugu danak hemen dauden esperantza. Arrainen bila doaz oso urrutira, tarraiak ez du beti egiten diztira, inoiz txalupa bete ta buelta herrira, maitea handaukate zain haiei begira.